Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi beste egun bat zuzenean. Egunon guztioi beste egun bat zuekin. Egunon guztioi beste egun bat gozatzen. Ba, beraz, beste egun bat paradisuan. Another day in paradise. Oh, think twice, 'cause it's another day for you and me in paradise. Oh, think twice, 'cause it's another day for you and me in paradise. Hasiera ederra eman diogu saioari Phil Collins. 74 urte betetzen ditu gaur Genesis taldeko sortzaileak. Zorionak, Phil! Hala da, 1951 jaio zen Philip Davis Charles Collins Londresen. Ingeles antzezle, abeslari, konposatzaile, bateria eta piano jolea. Nagusiki, Genesis musika taldeko kide izateagatik ospetsu bilakatu zena eta hainbat film ezagunetako musika ondu duena. Adibidez, 2000 urtean jatorrizko abesti onenaren saria irabazi zuen Tarzanen You'll Be In My Heart abestiagatik. Phil Collins programa hasteko modu ezin hobea. Bueno, ez dago gaizki. Ez dagoela gaizki? A ber, Goiuri, bost aldiz hobea izatea nahi duzu? Bost aldiz hobea? Ya está. Mai txipa konektatu dut Goiuri. Uste dut badaki dela nora zoazen Mai. Phil Collinsek Oscar bat badu, ziur aski orain bost dituen norbait aipatuko duzu, ezta? Bete-betean inigo, 2011ko gaurko egunez hil zen John Barry musikagile handia. Nota mentala, atzo harmonika bat prakaren boltsikoan utzi nuen, eta gogoratu behar dut lavadora sartu eta izorratu horretik. Ai, ama... Baina tira, John Barry zen zinemako film nabarmen askoren soinu banda konposatzagatik da ezaguna. Tartean James Bond filmeak, Midnight Cowboy, Out of Africa eta Dances with Wolves. Bere musikagile ibilbide osoan zehar sari ugari irabazi zituen. Tartean, Goiuri bost Oscar sari. Bueno, ez dago gaizki. Ez dagoela gaizki? Ez dakit. Agian, Mai, zer iruditzen zaizu, milioi bat aldiz hobea den zerbait. Milioi aldiz hobeago? A ber, Goiuri uste dut inork ez dituela hainbeste Oscar sari irabazi, Ez. Baina begira, gaur bezalako egun batean, eraila izan ostean, milioi bat lagunek 5 kilometroko prozesioa osatzen badute, zure hietan, bagian, zure bizitzan zerbait garrantzitsua egin duzulako izango da, ez da? Uste dut badaki dela nora zoazen, Goiuri, 1948ko gaurko egunez, Indiako estremistek Mahatma Gandhi hil zuten. Bueno, a ver, zalantzarik gabe Mahatma Gandhi erreferente handi bat dela munduan, Goiuri. Baina milioi aldiz garrantzitsuagoa dela esatea ez dakit. Venga, hasi egingo naiz. Bat, Gandhi Indiako estatuaren sortzaietariko bat izan zen. 2, bizitza osoan mota guztietako indarkeriaren aurka egin zuen. 3, Gandiren filosofiak bakezaletasuna iraultzarako bitarteko gisa aldarrikatzen du. 4, ekonomiari buruz uste zuen kapitala ez dela lanaren gainetik jarri behar. 5, Gandik emakumearen emantzipazioaren alde gogor egin zuen. 6, Vale, ez jarraitu. Argi geratu zaite. Barkatu, Goiuri. Aizu, milioi arte jarraitzeko moduan nengoen, Baina, bueno. Gainera, Mai, zure 5 Oscar sariak ez dira ezertxerez alderatuta Gandiren bizitzari buruzko filmak 8 Oscar irabaztearekin.
1989an gaurko egunez Gara egunkariaren lehen alea kaleratu zen. Baltasar Garzón epaileak egin egunkaria itxi eta 6 hilabetera. Sorkuntza kanpaina herritar erraldoi batek albidetu zuen hori. 10.000 euskal herritar eta atzerritar akzionista bilakatu ziren kanpaina horren bitartez. Gehien bat herriaren gandik jasotako 1.000 milioi pezetako kapitalarekin jaiozen Gara. Lehenengo lantaldea, 65 profesionalek osatzen zuten, Bertxe Aizpurua lehenengo zuzendariaren esanetara. Eskurik esku egin berria helburu Isildu gabe berdin hitz egingo du Eskurik esku egin geroa seguru Geurea dugu eta gara egin dugu Aizue, baldakizue emakume bat bazegoela, zirko artista bat, jendeak gutxiespenez esaten ziona bere larrua zalak egunkari baten azalaren antzazuela? Bere larrua zala egunkari azal. Eta hori? Tintaz beteta zegoelako, baietz bai. Laxe da bai goiuri. 1991 hil zen Maud Wagner, zirko akrobata eta kontorsionista. Maud ezagutzen den Ameriketako estatu batuetako lehenengo emakume tatuatzaile profesionala izan zen. Zirkoarekin 1904an Luisianan zegoela bere senarra ezagutu zen, Gus Wagner tatuatzailea. Berarekin zita bat izan zuen tatuatzen irakastearen truke, eta urte batzuk geroago ezkondu egin ziren. Euren alaba Loteba ere tatuatzaile izan zen gerora. Pixkanaka, Maud eta Gusen azala elkarri egiten zizkioten tatuajez estali ziren. Egunkari azal itxura hartu arte. Mi retrato en tu carne se estampado me persigue aún queriendo luchar. Pobre iluso que soñé con tu encanto, ni un cariño no me dio jamás. Eta 1736an jaio zen Eskozian James Watt asmatzailea. Ingeniari mekanikoa eta kimikaria Thomas Newcomen lurrun makina hobetuta. Wattek lurrun makina sortu zuen, edo Watt izeneko lurrun makina, 1776an. Watten lurrun makina funtsezkoa izan zen industria iraultzak ekarriko zituen aldaketetarako. Britainia Handia bertan zein mundu zabalean. Lurru makinak arrakasta handia izan zuen. Eta bat gizon aberats bat bihurtu zen. Jubilatu ondoren Wattek asmakizun berriak garatzen jarraitu zuen, naiz eta bat bera ere etzen bere lurru makinaren lana bezain garrantzitsua izan. Aizuen zonaldu zuen joiz Kristina Rotaren interpretazio eskola? Baldak izue gaur 80 urte betetzen dituela Kristina Rotak? Bai, Maria Cristina Rota 1945 urtarrian 30an jaio zen hain justu. La Platan, Argentinan. Bere aitona nafarra zen, eta bere amona kanariarra. Eta Maria Boto, Juan Diego Boto, eta Nurlebi aktoreen ama da. Bere bikotea Diego Fernando Boto 77ko martxoaren 21 desagertu zen Argentinako Bidela diktadurako beldurrezko kanpainan, eta desagertu ziren 30.000 lagunen zerrendako bat izan zen. Kristina Rotak Madrilera etortzea erabaki zuen. Aktoreak prestatzeko lan handia egin du 1988tik Mirador aretoari lotutako eskolan. Gero, horren barruan, 1979an sortzaile berrien zentroa sortu zuen. Zuzentzen duen eta bere izena duen antzerki eskola, Kristina Rota interpretazio eskola. Oscar irabazlea den Penelope Cruz bertara joan zen, adibidez. Oh. Gaurko saioan aktore on baten bisita izango dugu gure estudioan, Ziggy Dougherty, Inigo Santagana zuzendariarekin bere azken proiektua eskainiko digute, Epaiketa Arrotzari.
Arkakuso dator, Iruña astiz gure kolaboratzaileak, hainbat gai ere badakartza berarekin. Hezkuntza greba, obrak eta obrak desegiteko obrak, abesti bat dirudi horrek, eta trabalak goazen lagunok ekimena. Eta joan den mendeko erdialdetik Euskal Herria eta mundua ondo ezagutzen duen Kontxita Beitiarekin ere ariko gara. Hainbat gaietan murgildu eta gauzak behar bezala aztertzeko. Ilabeteko bisita izango dugu gaur gurekin. Aizue, gu bai merezi dugula Oskarra. Hasiko gara edo zer? Bai. 2, 5 edo milioi batez biderkatuta gozatu nahi alduzu. Tatuatu gure irratsaioa egunerokotasunaren azalean. Egunon, saridun maite, kurtarriako 30 ditu gaur eta osteguna da, ongi etorri, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Mai Gorostiaga Pozo edo Gaspar Rossetti, ez dakit gaur nor etorri den. Koko zara? Egun arrakastakatakatakatakatakatxoa izan. Nik nahiko arrastakatakatakataka hasi dut eguna. Bai, Goiure Zeizarandi egunon! Eire Maia Manterola egunon! Ondo altzara? Ondo. Arrastaka o arrakasta? Bilak, nahi pentsau. Eta izketan ari zaizuena, Uiñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 910 du, goizak 10 eta 18 minutu, urtarriak 30, gu 4, Leicester bost izateko asmotan, eta zuekin urrengo 2 orduetan bat egiteko intentzioarekin bigarren kafean zarete, naiz irratian ongi etorri. Take a look at what happened. Su cabeza era el blanco, darle muerte al objetivo. Quién sabe por qué razón a Trump no lo quieren vivo, pero sucedió. Ba, hortxe maite duten tartearekin abiatuko dugu gaurko saioa, eta hementxe el corrido de Donald Trump entzuten dugun bitartean. Ez da giro estatu batutan, ez da giro Mexiko, Kolombia eta bestein bat herrialdeekin duena harremanean, Brasilekin berarekin, baina tira, musikak behintzat ematen digu horrelako justizia poetiko sentsazio txikia baldin bada ere. Y entre medio de los gritos se escucharon otros tiros. Los agentes. Mai Gorostiaga Pozo, zein da zure maite duta? Jo, justo harira, Trumpekin, gararen urteurrena, ez dakit, maite dute, hasiera baten esan behar nun benetako kasetaritza, baina pasaden astean egon nintzen lagun batekin izketan pleonasmoi buruz, gora igo, kanpora atera, eta esango nukela benetako periodismoa, benetako kasetaritza, pleonasmo dela kasetaritza izan behar zan, benetakoa, bestela ez da periodismoa, ez gauza izango zan. Eta maite dut benetako kasetaritza, maite dut kasetaritza. Pasa den ostiralen elkarrezketa bat izan nuen lagun batekin, izugarrizko lan bat egindula leku komplexu batean, albiste ateratzeko hortik, ez? Nien nintzateke kasetari ona inoiz, ez?
ezin dut, paiaso naiz, nire sentimenduk, emozioak, opinioak eta barrun daukadana, azalaratuko dut bai ala bai edo zen gaiarekin. Beraz, maite dut, benetako kazetaritza albistea erdin jartzen dakitenok, eta, bueno, lekuko bihurtzen garela, beraien lana esker. Beraz, gaurko egunean, izugarri maite dut, kazetaritza. Otros que fueron heridos, ojalá se recuperen. Donald Trump aún sigue vivo. Eta zure maite dutago, Juri? Gaur maite dut eza daukat. Nik ere bai. Ikusi dut, Donald Trumpetaz ari gara, eta 30.000 OE eskatu dituela Guantanamorako. Eta aipatu duela, onartzen duela berak, Guantanamo oso leku gogorra dela. Eta ezin zarela atera, Guantanamotik, ziurrenik. Entzuteak nola hitz egiten duen pertsonetaz. Hitz egiten du migrantez, baina pertsonak dira beraz. Pertsonetaz nola hitz egiten duen, nola Guantanamoren duela markadak ikusi genuen zertzen Guantanamo, eta irudiak ikusi ditugu, eta badakigu zer den hori, eta hainbat eragileek sekulako indarra egin dute Guantanamo ixteko, Guantanamo ustutzeko, Guantanamo ez berriro erabiltzeko, eta orain ikustea nola gizon aberats nazkagarri hau boterera heltzen den berriro bigarren aldiz, eta bere mandatuko lehen egunetan eskatzen dituen 30.000 OE Guantanamorako bertara eraman nahi duelako jendea, ez dakit sentitzen naiz pixka bat indarri gabe, eta ez dakit zeinek nahiko nuke txikitan puskatzen duzunean zerbait, eta pentsatzen duzunean, etorri dadila amak jakingo du hau nola konpondu. Goain sentitzen dut nahi dudala norbait etortzea, Trumpi belarritik tiratzeko, baina ez dakit zein den norbait hori, ez dakit norbaitek baduen ahalmena Amerikako estatu batuetako superpotentzia handi horretako presidenteari belarritik tiratzeko eta zerbait egiteko, baina behar dut salbatuko gaituen norbait. Pena da ez dakit dela zein edo zer den salbatuko gaituen hori. Uste dut hemen inorreko dela norbait hori identifikatzeko moduan, baina tira, gehi bat zure maite dutarekin. Eire Maia, Manterola, zein da zure maite duta? Ui, barkatu. Bronka bota dizute Eire, Zentsura. Bronka bota dizute txatean. Zeba. Hor balin bazaude, dantza egin behar duzulako. Eneon. Gero etorri naiz. Hemen jartzen Zendako orka, ez da? Eire, egin ez koreografia ez da ikusi, eta konfirmatu doi indiokerre galdetzen du. Gorkak konfirmatzen dio ez du egin, eta indiokerrek gonbidatu bezala egin barko zenuke. Bueno, eneon, nire defentsan, eneon hemen eserita, bale? Sentitzet, ingoet bihar, berden danetan, baina bueno. Bitu, mate gustatu batuak dela gaurko maite dutan zentrua, ze hain justuki, datorren astazkenean Chicagoa noa, nire lehengo bidaia transatlantiko zeniko nezuen bezala ditu. Agian hori bar genuen, Eire Maia bidaltzea estatu batutara Trump belarritik hartu eta zaplazteko amateko. Ez dakit, baina justo Chicago hasiko diala migratzaien rea dakiten eta horrela irakurre Twitterren, orduan ez dakit segiro izango deunan. Baina bueno, pixkat buelta emateko, datorren astean noa, eta aurgoan amama ditu nion, eta si mama, que me voy ya, no sé qué, eta esan nion eneskala zapatilla, enekilase zapatilla erama honitun, eta ja sartu da buruan eneskala zapatillak, hiru aldiz ez nago mentzan gauian zapatillaik enekalako, Chicagoako, eta atzo aitonakin arratxele pasa junitan zapatilla susoditxoak erostea, eta nire maite duta hori da, nire aitona, nire amona, nola zaitze gaituen, eta behaikin oten ezenean pentsatzela ze gutxi oten ezen behaikin da zenbat askoz gehiago merko nukela, eta behaiek beti da zain nudiatela, eta guain igual nitu katretela gehiago behaiei zaitzia. Eta atzo hola pixka sentimental jarren etzan ja etxea bueltan nijoala aitona etxean utzita gero, eta hori asko maite dutela, eta behai esker bat Chicagoan hankak bero kegutela, osike. La zona cero sangra en las ruinas de Kabul.
una boca sin dientes sonríe bajo un volcán. Enuke pesimista jarrene, baina Goiurik esan duenean norke belarritik tirako dion superpotentzia ditxosozko horren presidente ditxosozko horri gogora etorri zaite Saramagoren mezu hura, ez? Munduan bi superpotentzia zeudela esan zuen, bata estatu batuak zela eta bestea gugeu iritzi publikoa ginela. Baina sentsazioa daukat iritzi publikoa ere lapurtu nahi ote diguten. Eta ez dakit horri erresistentzia nondik egingo diogun, baina bai uste dut bidea topatuko dugula erresistentzia hori egiteko eta iritzi publiko horrekin gaitzesteko estatu batuetan gertatzen ari den gehiegikeria mordoa, gizabanakoen migrazio eskubideekin gertatzen ari diren erabate ankerrak diren jarrerak, eta uste dut bai, topatuko dugula eta borroko horretan mantendu beharko dugula. Y ahora tú, mi amor, pequeña gran superpotencia, despiértame y dime que las cosas van a marchar bien, que sembrarás de flores toda la ciudad, que me harás temblar. Y ahora ven, mi amor, salgamos a... Baina nik badut maite dut bat, edo maite dut ez dakit zer den. Maite dut eza da, baina era berean, Otso honen eriotzaren atzean, historia eder bat ere badago. Inoiz kontatu nizuen, hemen bigarren kafean, Yellowstone parkean egon zela momentu bat, non krisi medioambiental bat zegoen, kate trofikoa hautsi egin zen. Azkeneko otsoak hil zituzten, eta otsoaren gabeziak sortu zuen, beste ugaztun batzuk ibai ertzetara gehiago hurbiltzea, harrapakiari txikienek ere beste funtzio batzuk hartzea, horre guztiak sortu zuen alako desoreka bat, vegetazio aldaketa bat, ibaia zabaltzen hasi zen, ez zuen emari emanko egonkorrik, eta soluzioa nola topatu, eta otso taldeak Yellowstoneen txertatuta topatu zituzten duela 25, 30 urteko kontu eta zari gara, otsoa behar zuen Yellowstonek, eta 10 urtetan Yellowstonek berriro hartu zuen bere ohiko martxa, bere ohiko biodibertsitate eta baldintza natural sorta. Hemen, xehetasun eta ñabardura asko egin barko lirateke, ez delako soilik otsoa txertatu horrekin aldatu da Yellowstone berriro, gauza gehiago gertatu ziren, baina otsoak izan zuen garrantzia bat. Eta aurtengo abenduan duela gutxi ikusi nuen hau, hiltzen 907 F8, 8M, 8ama, bere talde guztiarekin zegoela, bere, kumeekin, kume heldu xamarrekin dagoeneko zegoela, badakizue otsoak bereziki taldean aritzen direla, eta beraiek ala ari ziren bisonte baten arrastoak errekaertz batean jaten, bisonte hil bat jaten ari ziren, beste otso talde batekin topo egin zutenean, eta hor sortu zen bien arteko liskar bat, janari horrengatik, 907 F izena duen otsoen erregina bezala ere ezagutzen den honek, bizira ontzuen momentua, baina zauri horiekin gerora 11 urte pasatxo zituen horretan ezin izan zuen aurrera egin. Otso grisak Yellowstoneen normalean 3, 5, 6 urteko bizitza esperantza dauka. Honek erreginak 11 urte bete zituen, nahikoa bizitza bat zeraman 10. Kamada eman zuen, 10. Aldiz eman zituen kumeak, eta 10. kume talde horrekin zegoela, eraso horretatik bizirik atera ziren denak, baina bera gerora hil egin zen. Eta, egia esan ezin esan dezaket, hau maite dut batenik, baina bizitza luzea, oparoa, naturari ekarpen ikaragarri egin zion, kalkula dezaket ia 108 jaio zirela erreginearen barruetatik, eta, 11 urte pasatxo eta gero, uste dut, atxeden hartzeko momentuare, bazuela, eta 907 F, hil egin zen. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aizue, baina aurrera egin aurretik, gure estudioan dugun gonbidatuari bere maite duta, eskatu beharko diogu, bera behar bezala aurkeztu aurretik, Zigi Dotxerti, ongi etorri bigarren kafera, egunon? Kaixo, egunon, mila esker. Eman aldizu denbora, maite duta behar bezala prestatzeko? Mila buelta ematen ari naiz, eta
naiz eta gauza asko maite eta gaur bat esango dut. Nik orain asko maite dudan gauza bada, goizetan nire txakurrakin ematen ditudan paseoak. Bai, ze badut orain nire bizitza da como dijoala oso bizkor eta gauza asko buruan eta alde batetik bestera eta goizetan dauzkadan une horiek orainarekin konektatzen nau eta hori da gaurko nire maite dudan gauza. Nola izena du txakurrak? Berlin. Goizetan izpilu parean arro irrie itean eme oldar korretan negarrari beldurrik Mersol, bulegari arrunt bat da. Ama guztiak bezala, azkenean hile egiten diren ama horietako baten semea. Bizilagun arruntak ditu, lankide arruntak, taberna arrunt batean bazkaltzen du, neskalagun arrunt bat du, edozein ondartzatara joaten da bainatzera. Ariketa egun batean, ondartza batean, eguzki kiskalgarri batek itxututa, arabiar bat hiltzen duen arte, ia nahi gabe. Arabiar bat, ez du izenik. Kartzela, auzia, epaia, eriotza zigorra, zer zentzu du horrek guztiak, nor epaitu dute, zer epaitu dute. Patuak, izataren bakardadeak badute zentzurik. Si tu veux être philosophe, écris des romans. Filosofoa izan nahi baduzu, idatzi eleberriak, aholkatu hoi zuen Albur Camusek. Bai, idatzi eleberriak esan zuen, baina guk aukeran nahiago antzerkia. Eta horixe da, epaiketa arrotzari. Albert Camusen arrotza eleberriko protagonistaren aurkako epaiketa itxuratuko duen parte hartze lana da, 100%. Ikusleak antzerkiaretan sartzen dira, epaiketak gela bihurtuko dena. Bai, entzun duzun bezala, nola egiten den hori, nik ez dakit. Azaldu dezatela gaurko protagonistek. Zigido txerti dagoeneko aurkeztu dizuegu, baina egun honetan ongi etorri berriro. Egunon. Eta uste dute dagoeneko gurekin gula, hemen teknologiaren bestaldean, Inigo Santakana berare. Inigo, egunon. Kaixo, egunon. Bueno, egunon Inigo, egunon Zigi. Ja sartu berria den Inigorekin hasiko gara. Nire lehenengo galdera ikusten dudan lan hau, gero izango dugu antzerki partizipatiboari buruz eta gauzari buruz, baina lehenengo gauza da, Albert Camus arrotza eleberri bat da. Eta denok dakigula, egokitzapena ez da erresa, antzeslan bat bihurtzeko, eta are gutxiago antzerki parte hartzaile testu bat bihurtu behar bada eleberri hori, ez? Lan potente uste dut, ez Inigo? Bai, lan xamarra da, baina, nik uste dut antzeslanaren helburua ez dela eleberria, arrotzaren eleberria egitea, baizik eta bakarrik epaiketa, badakizu, eleberria bi izati daka, eta orduan ni saiatu naizena ez da eleberria kontatzea, zeren gainera eleberria oso zaila da, zeren badakizute bezala lehenengo pertsonan narratuta dago, beraz oso psikologikoa da. Eta orduan ni saiatu naizena da kasua pixka bat kontatzea, eta premisa jartzea, eta jendea aldatzea, eta egunero mersol ezberdina izatea, eta orduan ikustea nola epaiketa aldatzen da, eta eraldatzen da. Interesgarri oso, eta segurazki emaitzak ez dira beti berdinak izango. Epaiketa aldatzen bada saio guztitan, akaso bereien erabakiak ere aldatzen dira ere. Noski, beti esaten dugu ez dagoela errepresentazio berdina, baina kasu honetan ez dakit, oso egia da. Momentuz, bi emaitza ezberdinak dazka, zeren zu azkenean premisa honetan epaiketan
kasua, arrotzaren hilketaren kasua aurkezten dugu, eta azkenean epaimaia erabaki behar du ea naita ala nahi gabe baldin bada kasu hau, hilketa hau. Eta orduan momentuz, euskeraz estreinatuko dugu otsaiak 13an, baina gazteleraz egin dugu ja, eta momentuz, 36 naita epaiketak atera dira, eta 34 nahi gabe atera dira. Orekatua, beraz. Oso orekatua, bai. Oso orekatua. Horrela dago justizia. Bueno, zigita, ez dakit aspalditikan ezagutzen gara elkar txiki-txikitatik, ez? Bueno, telebistan lehenengo pinitoak, lehenengo abenturak, baino gero, etzara geldirik egon formatzen, eta abenturetan parte hartzen, audiovisualak, antzerkia zuzentzen, klasek ematen, bueno, denetatik. Zerbait diferentea edo ezberdina aurkitu duzu proiektu honetan? Bai, zeharo. Ez dut sekula horrelako proiektu batean parte hartu. Azkenean, aktoreak agian, edo bueno, nitaz hitz egingo dut. Ni aktore bezala, azkenean, ikuskizun batean parte hartzera gonbidatzen zaituztenean, jarraian jartzen zea pentsatzen pertsonaian, edo, bueno, ez dakit. Eta, Inigok proposamen hau zabaldu zidanean, niretzako oso interesa piztu zidana, izan zen kontrakoa, pertsonailik gabe taula baten gainean igotzea. Azkenean, taulan gainean gauden 3 aktorean lana, gidatzea da. Eta naiz eta beste antzeslanetan bezala testu bat ikasi behar dugun, eta zabaltzen eta transmititzen jakin behar dugun, azkenean nigandik egiten dut lan hontan, ezta? Eta batzutan aktore hori da gehien kostatzen zaiguna, gugandik edo pertsonai gabe taula baten gainean agertzea. Eta horrek harrapatu ninduen, horrek dauka berezitasuna bai. Bueno, lotura handia ikusten dut Augusto Boalen, zapalduen antzerkiarekin, baina ez da zehazki zapalduaren antzerkia, ez? Parte hartzaile antzerkia dalako. Aktoren figura irudikatzen da Koringa edo Joker komodinaren rola egiten. Inigo, zertaz berdin da zapalduaren antzerkiarekin, ze ezberdintasunak ditu. Ze zaila da hau esatea, zen nola, ni hain badakizu sartuta nago hemen dramaturgian ez nago oso ziur nola erantzun. A ber, nik uste dut Augusto Boal egiten zuena da zen batez ere, hau da pixkat generalizatzea, baina, berak egiten zuena zen pixkat bere publikoa zeukan arazo sozialak eta horrela atera ez, premisak jarri eta saiatu antzerkiarekin premisak hoiek gero bizitzan eraldatzea, edo prestatzea, edo pixkat konfrontatzea, ez? Horrelako gauza bat da. Hau, dramaturgia pixkat pixkat ez, askoz itxitagoa da. Gertatzen dena da, nik uste dut, eleberri hone, hau eta Albert Camus oso unibertsala da, eta berak jartzen duen konfliktua edo, ez dakit konfliktua, zalantzak oso unibertsalak dira, ez? Eta azkenean zuk epaiketa batean, horregatik daude hainbeste pelikulak eta hainbeste eleberriak eta hainbeste serieak epaiketain buruz. Asko prejuizioetaz eta nola erabakitzen dugun gure bizitza den ispilu bat dira, nire ustez, ez? Horregatik uste dut interesgarria dela. Nik uste dut oso argi gelditu dela, Augusto Boal bilatzen zuela, implikazioa oso barneratuta ziren gatazka horiek publikoan, edo jendearekin, eta kaso honetan juten gara pixka bat hausnarketarako eta gure aurreritxi pixka jotzeko eukitzeko. Hori da. Eta nola
eta baita ere nola gure prejuizioak eta besteen prejuizioak nola moldatzen dira gela berdinean, ezta? Zeren hau uste den oso garrantzitsua da momentu honetan. Zeren oso momentu polarizatu batean gaude, eta ez dugu, jendea ez du bestearen iritzia inoiz entzuten, edo, bueno, ez jende guztia, baina ulertzen dira zute, eta hori oso arriskutsua da. Zeren oso erreza da jendea manipulatzea horrela. Bakarrik iritzi zehatz bat entzuten baldin badezu, eta alde bat bakarrik entzuten baldin badezu, bakarrik 150 historia entzuten ari dezu. Nik galdetu nahi nizueke bioi kontrola galtzeari buruz. Ze hemen aktore batzuk komentatu izan digute, kontrola edukitza asko gustatzen zaiela, ez? Batzuk joan behar dutela antzokira, ezagizen bat ordu lehenago kontrolatzeko argiak nundik ematen dien, eta dena nahi dutelako eduki kontrolpean, testuan oski kontrolatuta, mugimenduak ere bai, baina gero, gertatzen den oro, antzokian gertatzen den oro, kontrolpean edukitza gustatzen zaiela, eta hau guztiz kontrakoa da. Hau da, kontrola galtzeko ariketa bat. Ze parte hartzaileak ikusleak balin badira, eta orduan 100% antzerki parte hartzaile bat balin bada, kontrol hori nolabait galdu egiten da, ez da zigi? Bai, ni ere banaiz horrelako aktore bat, dena kontrolpean gustatzen zaidana, elementu guztiak, ezak zer. Eta bai, nik uste niretzako ere hori interesgarria dela. Azkenean, gure ikusleengan uzten dugu erabakiak, eta horrek ere margotzen digu egun horretako edo emanaldi horretako bidea. Orduan, guri ere aldatzen zaigu egin beharrekoa edo eta bai, bueno, azkenean da ez bakarrik aktoreon artean entzutea, baizik eta oraingoan bai beti da garrantzitsua ikusleria entzutea, ezta? Naiz eta parte hartzaile ez izan emanaldia, baina oraingoan ja bai dela beharrezkoa ikuslea entzutea eta beraiei azken finean protagonismo guztia ematea eta askatzea, kontrola beharrezkoa da. Eta adibidez zigi gertatu zaizu, ez dakite, baina akaso ensaioetan edo zuk badaukazu zure paiketan, zure iritsia, eta gero boloak pasata edo ikusten zenbaitzak botan zituzten publikoko epaiek, igual aldatzen da zure iritsia edo baldintzatzen da pixka bat pentsatzen duzuna. Bira, neri aldatzen zait iritzia emanaldiro, nik uste. Bai, ze azkenean dena aldatzen da. Badakit historia berdina dela azkenean, baina mersol aldatzen da, fiskalak, defentsak aldatzen dira, taularatzen diren argumentoak aldatzen doaz. Orduan, kasu ezberdina dirudi. Eta nik uste hori dela interesgarria obra honetan. Azkenean, egun batean etortzen zara ikustera eta iritzi batekin zoaz etxera, eta hurrengo egunean ikuskizun berdina ikusten duzu, eta beste iritzi batekin zoaz etxera, ez da? Nik uste hor dagoela gakoa obra honetan. Pentsaraztera bultzatzen zaitula, eta orduan ez dakizu zehazki zer ari zaren pentsatzen edo zein den zure iritzi konkretua. Nik ere, bale, begira, nik uste dut, kontrola galtzea, ni gainera zuzendaria naiz, beraz, imagina esazu ze nolako kontrol frika naiz. Lehenik eta behin nik uste dut, oso, 2019 hasi nintzen frogak egiten honekin, bale? Eta orduan, eta 2021an estrenatu genuen gazteleraz. Orduan, oso publikoa noski parte hartzen duenean beti oso zaila da jakitea nondik ateratzen da, baina nik uste dut premisa eta beraien duen testuak eta beraiek eta aktorek duten pautak oso bideratutak daude, oso prestatutak daude jakiteko nola
egiteko eta nola publikoa erosoa sentitzeko eta ondo gidatzeko, azken finean. Eta ere oso garrantzitsua da, nik uste dut, antzeslan honetan, batzutan, noski, nola, hemen garrantzitsuena da, uste dut da, nola publikoa parte hartzen du, eta beraiek nola erabiltzen duten rola, eta nola erabakitzen dute. Nola gertatzen da hau. Hau zer esan nahi du, batzutan pixkat luzeagoa dela momentu batean. Agian argi bat ez duela oso ondo sartzen. Badakizu beste gauzak batzutan ez dira hain espektakularrak edo agian hain perfektuak, ezta? Batzutan erritmoa eraldatzen da. Bueno, bai, noski, eske hori partea da. Bestela guztiz bideratuta egongo zen eta trampa bat izango zen. Mi corazón. Gomen, ari gara obraz hizketan eta aipatu behar dugu Otsaiaren 13 eta Otsaiaren 14ean arituko zaretela Donostian, eta bi abisu eman behar zaizkiela ikusleei. Bat, parte hartzeko pres joan behar dutela, baina bi, ez dutela zertan aktoreak izan ez, ze agian egon daiteke orain entzuleren bat pentsatuz, ni oso aktore txarra naiz, edo gezurti txarra naiz, eta hau aktoreentzat izango da, beste aktoreak juteko eta niretzat ez dugu hori gertatzen nahi. Ez, Mercedes, etorri zaitezte, behar zaituztegu. Bai argitu nahi dut, badagoela obra momentu bat, horrela ikusleria lasai geratu dadin, galdetzen diegula ia parte hartu nahi duten edo ez, eta guretzako berena izango litzake denek parte hartu nahi izatea, baina lasai egon daitezela, zeren eta nahi badute ikusle hutsak izan, eta ez parte hartu, aukera ere izango dutela. Eta ez zarete aktoreak izan behar, hori da interesgarriena, zuen lekutikan parte hartzea, eta lasaitasun osoz, ze guk gidatuko zaituztegu, maitasun askorekin. Bueno, uste dut, momentu ona dela horrelako gauzetarako, ze gusten ari naiz, beste artestenikoen beste arlo batzuetan ere, sustatzen ari dela ikusleen parte hartza, eta gero uste dut ikusleok geroz eta barneratuago daukagula, hori aukera badela. Duela urte batzuk, etzen aukera bat. Zu joaten zinen, eta isilik ikusten zenuen obra, eta gero etxera joaten zinen, guain ikusten ditugu, ez dakit. Bakarrizketak ikustera joaten ginenean, hori zen bakarrizketa bat, pertsona bat eszenatokian, eta isilik orain askok egiten dute crowd work edo deitzen diotena, eta galdetzen diotela ikusleei, eta zu nondik zatoz, eta horrekin bromak egiten dituzte, ikusten ditugu horrelakoak, beraz, publikoa ari da pixkanaka entrenatzen, ez da? Zakit sentimendu hori daukazuen zuek ere? Bai, niri iruditzen zai, baietz, eta badela modu bat azkenean, publikoa ere antzerkira edo kulturara, bide horretatik ere gerturatzea edo lotzea. Azkenean, nik uste dut, antzerkian adibidez, beti izan dela, momentu horretan, momentu horretan dauden gatazkak edo gizarteko gaiak eta taularatzeko modu bat, eta azkenean ikusleriarekin ere lotura lortzen balin badugu, eta pentsarazi eta azkenean ikusten da antzerkia edo taula gainean degen hori ez dela bakarrikan taula gainean dagoenaren kontua, baizik eta denona. Publikoarekin, ez dakit irekin nahi dute bai, eztabaida bat, ez? Aspalditikan publikoa igual juten antzerki batera, zerbait ikustera, eta esertzen da hasieratikan atzetik. Lehenengo hileretan ez da inoiz esertzen bildurragatik. Igual ikusi dut, edo jasan duten, igual monologista batek norbaitekin sartu eta beste guztik barrerazi, edo voluntario bat atera eta gaizki tratatu dutelako voluntario hori, eta, bueno, jendearen artean badago bildur txiki hori, badago bildur hori, eta sartzen dira, eta laugarren hileratik atzera, sartzen dira, badazpada ere, eski igual nirekin sartuko dira, aterako nahi zerbait itera.
eta nik esango nukela horrelako proiektu erakusten digute guztiz kontrakua dela. Ezinbestekoa da publiko hori aurrera eramateko ikuskizun hau. Inoiz ez da berdina izango publikoaren arabera, publikoaren partaidetza arabera. Beraz, mito hori edo bildur hori gainditu behar dugu behingoz, eta ja bada garaia, ez, denon artean horrelako proiektu politak sortu edo ez dakit, edo ereiki. Uste dute ez dagoela askoz gehiago esateko, ez dakit inigo zuke handik Maika aipatu den honen inguruan, edo zuk zerbait gehituko zenuketen, baina uste dute nahiko garbia dirazi dela Maik berak ez da? Bai, oso ondo. Ni bakarrik esan nahiko nuke, ez dakit zergatik, baina orain tendentzia dagoela bai pixkat jendea parte hartzea eta pixkat gehiago, ez da? Baina ez dakit zergatik, normalean komedietan dago tendentzia hau, ez da? Baina drametan, bueno, ez dakit dago drama baldin badan, ala ez, baina batzutan gauza pixkat ez dut komplejua esan nahi, zeren hori ez da hitza. Gauza pixkat, bueno, dramatikoagoak, ez da? Filosofikoagoak nahi baldin badezu. Baina komedia oso filosofikoa da, baina ulertzen dira zute pixka bat nondik noa, ez da? Bai, erabat. Komediak eta komediak badaudela esango nuke ere, baina bai, batez ere komedian gertatzen dela, ez dakite, vertikalitate hori, ez? Hori goitik bera. Bai, eta nik uste dut batzutan hau gertatzen dela zeren pixkat artistak ere, beldurra dakagu publikoaren iritzia entzutea eta agian guren kontrakoa izatea. Eta hau, niri ere asko interesatzen zait. Ni uste dut, nik publikoa parte hartzen du gure proposamenean, zeren nik ez da nago ziur, kasu hontan eta premisa hontan, nik ez dakat erantzunak, galderak ditut, eta orduan publikoari galdetu nahi diot, eta horregatik parte hartzen dute. Era bat ados. Ederra. Aizue, eguerdiko 11ak hortxe buelta-bueltan ditugu, aurrera egiten jarraitu behar dugu, eta agurtzen ere hasi beharko dugu, gaur gurekin izan ditugun lehen bi gonbidatuak, Inigo Santakana eta Zigi Dotxerti. Mila esker, kakapila, jarraitu horrela kontzientziak astintzen, jarraitu jendea erosotasunean ez eroso jartzen, eta alderantziz, eta bigarren kafea nahi duzuen hartuko dugu hemen gure laborategian. Mila esker benetan, zuen eragonbidatzagatik. Bai, mila esker zuei, mila esker. Zaindu asko eta laizter arte, Inigo eta. Agur. Ez garain berezian itu ezazuien. Goizeko 10 eta 54 minutu eta konturatu gara guk ere txata gaur erabate abandonatuta daukagula. Hemendik goizetik Indi horrek esan digu, egunon gaztiak, egunon gorkakotza dago ez? Gora intu jaien kamerinoa. Nik ikusi dut argazki bat, baina kamerino hori berria da, nik enuen ezagutu. Bai, bueno, dela gutxi indako. Nik bila bete jabadar matzarkanpoan eta nik ez dut hori ezagutu. Gorkaren maite duta da, laborategin ondon denda bat ireki behar dute. Maite eta hori maite dut, zer dan kuriositatea dauket. Ui? Gure laborategian ondoan denda bat ireki behar dute, Gorka? Ui? Enekin, nik hau? Ondoan, zer da? Denda batzuk aratago nik ikusi dut, badagoela erakusleioa estalita daukatela, Eta uste dut, ari direla, barruan zerbait egiten. Jakin gabe zer egiten ari diren, niri karrarezko poza ematen dit, ze gure herriak, nire kasuan Tolosako herriak, eta guke badakizue bigarren kafea mendik egiten dugula, baina uste dut Euskal Herrian ere beste hainbat herritan zoritxarrez gertatzen ari da, herrien fisionomia aldatzen ari da, aldezarrak ustutzen ari dira, negozio txiki askok ezin dute aurrera egin, edo ez dute lekukotza hori topatzen, euren negozioarekin jarraituko duten seme alaba, iloba, edo bestelako gizabanakorik topatzen, gauza gertatzen ari dira, beraz, dendak itxi eta lokalak ustutzearen giro hobetan, edo zer irikitzeko bada. Ona izango da. Gorka galdetzen du, Inigo, postal kolekzionista kamiseta oidek, bai Gorka, haudek postal kolekzionisten kamiseta, mentxe
erakutsiko jat, hortxe, errinozerontearena. Iratietxe berriak diseinatutakoa. Eta hemen Edita Brokosek egunon, mai dantza aparta, taka, raska. Ona, Taka. bai mai eta bai Inigo bikain eta Goiuri, Goiuri beti bezala justitu. Eire, gaur koreografia indezu galdetu dut hemendik, ez da ikusi, jijiji, ez du egin diote. Eskusitas, kontuz Eire, animo, behartzaitugu. Txema Solanak ere egunon ekipo, egunon Txema. Niri lagun batek Houstoneko bisera bat ekarri dit dio Gorkak. Eire guri ekarriko digu Gorka. Ez. Bisera bat? Nik ez ditut erabiltzen orduan. Ondo gatuko litzaizuke, bisera bat? Zaizkit, gehiagi gustatzen. Nahiago Eirek beste zerbait ekartzen balin badigo Chicagotik. Chicagoko pizza da oso ospetsua, baina, karo, pizza zati bat erosten balin badu, eta ona iristen denerako, ez da oso goxo. Pizza biharamunean txukun egoten da. Batez ere, hola aje giroan esnatzen balin bazara, eta bezperako pizza, eta nahiko eskertzen da. Baina ja, pare bat egun hola aeroportutik aeroportura daramatzan pizza batek, ez dut uste. Batzutan hemengo pizzeritik gehiago tardatzen da. Egia da, batzutan Chicagotik datoz pizzak. Bai, ez nik biserazten nahi, Inigo, pentsatuko dugu Eireri zeskatu. Eirek bide batez laizzer gurekin bat egin beharko duan ikusten dugu oso kontzentratuta, baina Arkakuso segituan izango da gurekin, eta Arkakusorekin batera Eire ere izan nahiko dugu, eta gero Kontxira Beitiar izango da gurean. 2 minutu terdi oraintxe goizeko 11 izateko, tartetxo bat egingo du, eta segituan, azken ordukoari helduko diogu, estudio zentraletatik. Keep calm and bigarren kafea. Zigor, klasikoak prest? Bai, goiko apalean jarri ditut. Aimar, eta nobedadeak? Nobedade honenak, aukeratuta. Peio, nola doa zurea? Zine eszena honenak aukeratuta, disekziorako prest. Nekan eta Itziar, telesaiak zer? Thrillerrak eta dramak fondoan. Zientzia fikzioa, komedia eta animazioa ezkerretara. Hala, pres gaude. Igo Pertsiana, Naiz Irratiko bideokluba irekitzera goaz. Maite, bideoklubetan beti egoten da pornoa. Pornoa? Naiz Irratiko bideokluba, ostegunetan, arratsaleko 6etan. Kirolak poza ekarri oidu maiz. Baina gaztitik ere badu. Kirolarian, denak hartzen ditugu egunero. Astelenetik ostiralera, arratsaldeko 3:00 aurrera, Jon Garateren eskutik, Kirolaria. Naiz Irratia. Gaur egun, sare sozialen bitartez, gure eskura dugu bila gabiltzan hori. Naiz Irratian ere, aukera hori eskaintzen dizugu. Jarrai gaitzazu Facebook, Twitter eta podcast plataformetan. Musika, kultura, kirolak, informazioa eta askoz ere gehiago topa dezakezu gureetan. Jarraitu gure Twitterreko kontua eta sakatu Facebookeko orrialdean agertzen zaizun atsegindut botoia. Naiz Irratia, sare sozialetan. Goizeko 10:49 minutu ondo pasatakoak, goaz 11:00 bidean, eta noski, esan da bezala, eta zinegin kuari heldu behar diogu, eta horretarako orkestu behar dizugu, gure lankide Zaloa Badiola. Zaloa, egunon? Egunon bai eta egunon entzule zueri ere. Errentaria etxebizitza merkatuko gune tentsionatu deklaratu du Espainiar Estatuko aldizkari ofizialen etxebizitza eta hiri agenda ministerioaren ebazpenak. Ostiral honetatik aurrera Estatuko etxebizitza legeak aurre ikusten dituen neurriak aplikatu ahal izango ditu, besteak beste alokairuaren igoerari mugak ezartzea. Euskal Autonomia Erkidegoko lehen udalerria da, eremu tentsionatu izendapenaz baliatzen. Lasarte horia ere izendatu dute asteazken honetan, baina boletin ofizialean argitaratu arte ezingo ditu neurriak aplikatu. Udalerriak izango dituen baliabide berrien artean garrantzitsuena, Aizpea Otaegi Errenteriako alkatearen ustez, alokairuaren neurrigabeko igoera mugatzeko aukera izango da. Hala ere, adierazi du deklarazioa hankamotzeldu dela, izan ere etxebizitza ministerioak ez du jakitera eman erreferentziazko prezioen indizea, etxe jabe handien eta 5 urte baino gehiago alokatu gabe egon diren etxean prezioak zehazteko ezinbestekoa
beharrezkoa dena. Lanean jarraituko dutela azpimarratu du, eta hildo horretatik Eusko Jaurlaritzari eskatu dio dagoeneko Errenteriako udalak lagatu dizkion lursailetan abiatu ditzala etxebizitza publikoak eraikitzeko lanak. Bestelako gaietan familia bat etxegabetzen saiatzen ari dira Burlatan, emakume bat eta haren 5 seme-alabak kaleratu nahi dituztelako elkarretaratzea egiten ari dira etxebizitzaren aurrean etxegabea galarazten saiatzeko. Irunherriko etxebizitza sindikatu sozialistak eta kontseilu sozialistak salatu dutenez 12 urte eman dituzte alokatutako etxebizitza batean bizitzen familia horretakoek, baina senar uia gaur egun han bizi ez denez ez dituzte maiztertzat hartu eta ez diete aplikatu etxegabetzen kontrako moratoria. Etxebizitzaren jabeak senarroiaren senitartekoak dira eta etxebizitza sindikatuak salatu duenez, senarroiak hori baliatu du presioa egin eta familia kanporatzeko. Etxebizitza sindikatuak eta kontseilu sozialistak salatu dutenez ere, erakundeek ez diote familiari inolako irtenbiderik eskaintzen eta erabateko babesgabetasun egoeran utzi dituzte. Korapilatsuek espero dira datozen orduak eguraldiari dagokionean behintzat, Ibo izeneko borraskak kostaldean olatuengatik abisu gorria aktibatu du Euskalmetek eta Pirinioetan 700 eta 800 metrora jaitsiko da elurra. Euskal Herriaren lekurik gehienean haize zakarra, hotza eta euria nagusituko dira gaur kalera, euritako eta txubaskeroarekin urten beharko gara beraz eta kostaldean ibiliko direnek adibili beharko dute. Eskerrik asko Zaloa Badiola eta gure adi izango gara, guerdiko 12etan izango den informazioaren ariaren tarte horretara, ordu bete barru informazio gehiago hementxe, naiz irratian bagoaz, aurrera segituan Arkakuso agurtzera. Zenbat okupatzen du gertakari batek, ez dut toki bera, ez dut toki bera, nere buruan edo, amatxiren etxean, ez dut toki bera, ez dut toki bera, mende baldetik kanpo. Hau da, Nacho de Feliperekin daukana bestia? Bai, zenbat okupatzen du. Gaurko izean esnatu eta ikusi dudan lehenengo gauza, izan da, badagoela Instagrameko kontu bat, Guazamankeko sketch zaharrak igotzen dituena. Eta gaur igo dute, edo agian atzo gauen, baina nik gaur goizean ikusi dut, zan sketch bat daudela han supermerkatuan, eta antxe dago dendaria supermerkatuan, eta han produktuak pasatzen ditu, makine pi, eta bat batean, ara, Nachos de Felipe. Ignacio de Felipe. Nachos de Felipeak, eta hor, Nacho kaja bat, eta Nachos de Felipe, eta horra agertzen da Nacho de Felipe abesten, eta ez duela dirurik, eta ez duela diru zorrorik, eta par batzuk bota ditut, eta gora Guazamanko hori esan nahi nuen. Gaurko egun euritxi honetan Guazamank faltan botatzen dut. Guazamank itzuli mesen. Bai. Eta mesedez, ekarrezatela Ruper Ordorika Xabier Euskitzeri gauza kontatzera. Ruperto Ostarrika. Xabier Euskitze. Zuek badakizuen Nachoak Euskaldun batek asmatu zituela? Bai? Nola? Bai? Talo... Ez. Mexikon, Mugan, han Rio Braboren ondoan. Zentzu daka horrek. Piedras Negras izeneko leku batean, jesuita jatorriko tipo batek, Ignacio izena zuen, nola ez, hortik Nacho, eta Anaia bizena, eta bai, hau, eta oso gauza modernoa da, Nachoak ez da gitu indera 70 urte edo asmatu zituzten, ez da oso gauza zarra, eta hor mugako giro horretan, sukaldea itxita zuen Ignacio izeneko gizon honek bere tabernan, eta etorri ziren horre gringo batzuk, militar batzuk, beraien turnoa bukatuta bestaldean, da esan dut, Mexikon jaten emango digute, pasazuten zubia, Rio Bravo oso estua da, ez da ibai handi bat, eta ara joan ziren, eta zuten gazteleraz asko ulertzen, baina, honek esan ziren, zerri prestatuko dizuet, eta han zituen haragi sobra batzuk, saltxa pixka bat, gazta, dena jarri zuen hortxe batera, eta harto irinez edo
gari irinez, hori ez nago ziur, ze iparraldean gari asko erabiltzen dute, ez dute inbeste hartu erabiltzen, tortak eta egiterakoan, hau denak hautsi eta hor gaztarekin eta zera, eta atera zizkien dago, besteak ikaragarri flipatuta zegoxoak zeuden, eta nola izena dute, eta nachos invention edo nachos recipe, ez, nachos da. Nachos da. Bueno, hasi ziren gehiago etortzen, inguruko tabernetan ikusi, hasi ziren hori egiten, nachoak horrela sortu ziren. Eskerrik asko. Gizon horri. Eta inigo hori historia kontatzea batek. Eta nik Piedras Negrasen natxoak jan nituen, eta inoiz janditudan natxorik onenak ziren. Oso sonak. Buen goziak, ointxe natxo batzuk, Ignacio batzuk. Gaur kroketa ordezkatuko nuke natxo batzuk matiko ointxe. Ez, nik kroketa ez nuke inoiz ordezkatuko. Eske hori debate zaila da. Eta natxo de konstrukzio kroketa bat? Horrek matxo salto, natxo de konstruido. Baiazu kroketa oikoa, klasikoa. Ojo, probatu nuen. Akakuso, kroketak edo natxoak? Egunon? Natxoak. Ojo, aurrekoan probatu nuen kroketa bat arrautz frigituarena. Eta zeukan zaporea arrautz frigituarena. Bueno, ondo dago, arrautz frigituarekin egindako kroketa batek arrautz frigitu zapore izatea. Estimatuta, ez? Ja, ez dakit. Benetan nahiago dituzun natxoak. Kroketako baina. Desgustak ingo da. Bai. Ez dakit gure laguntasunak lortuko duen honi buelta matea, argeko uso? A ber, horrela zuk dituzu kroketak eta nik natxoak. Baina argudio bat. Ez hori ona izan da, Bai. Tagarra batea joaten balin bagara, eta natxoak eta kroketak bere espazioa. Argudio bat, nik ez dauketa ingarbi kroketaren aldeko naizenik, Ez que egia da, entrante bezala, askoz obia dira natxoak. Nola ba? Ez que kroketak asko betetzeu. Jate duzu bi kroketa eta ira. Natxoak ebai, baino, gazta, aragitikatua. Ez dakit, beste beteka mota bada, ez da? Natxo eta gustatzen zaizuena da? Gazta. Gainetik botatzen zaiona, ez natxoa bera. Menos. Eta kroketa eta gustatzen zaizuna da kroketa. Barkatu, zuzenketa bat egin beharrean nago. Kroketak ez du behar gainetik aragia. Barkatu, natxoaren azpian dagoena ez da natxoa. Natxoaren oinarria, nahi patu izan bezala da, torta, totopoak, hautsitako gari edo hartu irinarekin egindako olako talo fin batzuk eta horiek hautsi egiten dira. Natxo izateko, agertu behar dute militarrekara turno bukatuta da esan, aizo, gozea ala. Eta hor duen, Ignacio Anaia jaunak hartzen du eta jartzen diban, soberakin guztia, gazta, aragia, hori denak grilleti pasatzen du, edo zain hondi pasatzen du, eta hor duan ematen ditu natxoak. Beraz, gainekoak entzen badiozu azpian dagoena, totopoa da. Zego juri. Gorkak esan duela, nik kroketak nahi ditut, eta... Gorka amabietan honea etorrela. Gure laborategira bizitan. Joan egin behar dut. Ara, June Romatet ere bizitan datorkigu. Noiz etor? Aian kroketekin etorriko da. Eta zu joan behar goiuri. Gaur ez da eguna alde egiteko. Ez da eguna alde egiteko, ez. Today is not the day. We are hungry. We are starving. We want the nachos. Oh my god. That English level. Me ha quitado el hambre. Goiuri buruan da, inigok starving hitzai erabiltzea... Bere gaitasunetik Starvin badala hitz. Poste naiz, Bai. Kantaskotan esatea. Starvin, nik horrati dakit. Succession telesaian asko erabiltzen zuten. I'm starving. Baina, starving. Itza oskatu gabe. Beraz, natxoak edo kroketak hori da gaurko gure leia. Mai Gorostiaga Pozo, busti inbarko duzu? Nik biak. Ja está. Zergatik aukeratu behar da bat. Eizu gauza esan ditut. Donora, eta kroket, biak atera. Pisket jeltzalea diru dizuela, Ez dakit. Dutxara sartu eta lehorra atera nahi horretan. Pisket jeltzalari zitu beratzen. Segun ordua, segun ordua. Eguerdi nahiagoet igual kroketaren bat. Atxaldeko parten edo afari merienda da, igual nahiago. Atxaldeko zazpitan natxo batzukin aztezea, eta ja, afaltzeko beharra haukazu. Zuk hartzeko zazpitan nahi hozu, kroketa bat. Nik goizeko lauetan esnatuta ere. Hombre, kastu hortan. Recena, pues kroketa. Afesnean sartzeko. Beti. Gero, hemen, natxo onak ez daude mesetokitan, Nahiko natxo txarra ere egoten da. Bai. Pixka lehor xamar. Eta gaina modan jarri danean maita okerro, ez da? Bai, pixkate. Garai bateko, nola zan arrozakin itentzan arroz krematxu hau. Risotoa. Risotoaren modan jarri zan. Osea, etziagun Euskal Herrian jatetxe bat. Risoto rezetarik etzuena.
Eta gainera risotto guztiak igualak ziren. Ze hori izan, nola izan hau irugarren gama, edo risotto egina etortzen da, berotzen dute, parmesano pixka raiatzen dizute gainetik, eta berdina jaten duzu arrankudiagan, edo ez dakit, barainenen. Baina arrazio daukazu, Nacho guztiak ez dira onak eta bestela begira Mekano taldeko. Ui, gauzat esango izut. Bakizu Puerto Rikon zer dan oso ona? Txerrikumea. Enun probatuko dira esan. Errezeta tradizionala da, bertan. ¿Quieres divertir? Con encanto y con primor. Aian ez da, bestia, proposena kontuan hartzuta, Arkakusoren lehenengo gaia dela hezkuntza munduko grebak. Ja. Eta orduan... Ospatzen nahi gap. Claro. Baina grebak eta iraultzak egin behar dira divertimentutik. Segun. Txen, txata. Arrazoia ematen diazute. Hobeto pastatak. Horeretan bakarrik eros daitezke. Buah, Uniko eta esklusioa. Indioker, zer da hori? Pastatei eman geniezaieke gazta eta aragipikatua eta egin nacho pastatak. Pastata nachoak. Zera pastatak? Pastaz eginako patatak. Bueno, patatak ez ziren patatak. Ona, hori? Zego juri? Onasketa ona da, Ez pentsatzen ditela. Ez, aztu. Esan du indiorrek baietz, aizue, presatu harko ditu pastata nacho batzuk. Arkakuso, venga, guazen serio jartzera. Zurekin ezkau doituta serio jartzen, baina tarteka gertatzen zaigu eta seriotuko gara. Baina Novaiolekin ondo, ez, ozer? Bai, bueno, kontua da aurrekoa astean EAen izan zen ituztela hezkuntza grebak, pues, gaurkoan tokatzen zaigu guri, ja 3. aldia da ikasturte honetan greba eguna egiten dugula, edo grebara goazela irakasleok, baina, bueno, ni hemen txenago, baina dire lankideak badaude ja hezkuntza departamentuaren inguruetan, 11etan hasten zela manifestazioa, eta horixe. Eta pixkat, ekarri nahi nuen ona, ze badirudi kexatzen garela pixkat por gusto, ez? Askotan irakasle hori esaten digute, soberan irazten duzu eta bar, baina eski ez da hori bakarrik aldarrikatu nahi duguna, ez? Bereziki ikasleak eta zaintza espazio bat denean, pertsonak erdigunean jartzearena nik uste dut oso garrantzitsua dela. Geroz eta gehiagotan esaten digute ikasleen gaitasunak landu behar ditugula, baina nola landu eta nola akonpainatu ikasleak baldin baditugu kriston ratioak klaseetan, kriston ikasle kopuru pila bat eta beharrak eraberean ere geroz eta handiagoak, eta aldiz gaude geroz eta irakasle edo hezitzaile gutxiago, ez? Horren baitan ere, pues, zenbat ordu ditugun ere papeleoa egiteko. Eta azkenean horrek entzen digu ere denbora ikasleekin bai klasean edo klaseak prestatzeko denbora hori, ez? Burokrazia azken finean, eta jarri behar baldin badugu, benetan, ikasleak zentroan, gainera oraintxe bertan daudenean, zenbat eta behar emozional eta zailtasun emozional eta mental gehiago, hau da, arreta eta akonpainamendu hori geroz eta beharrezkoa denean, eta geroz eta handiagoa edo behar horiek exigentzia gehiago eskatzen diguten enean, geroz eta denbora gutxiago daukagu horretara bideratzeko, baditugu ordu pila bat papeleo, badugu papeleo pila bat, baina gero klasean ditugu ez dakitzen bat ikasle, bakoitzak bere beharrekin, batzuk behar gehiago dituzte, baina guztiek behar eta merezi dute akonpainamendu hori modu bere txuan egitea. Orduan pixka bat hori da aldarrikatzen duguna.
Nik, kriston, miresmena sentitzen dut irakasleekiko. Nik badakiten itzela gai izango bereziki zakitez, DBH eta batxier zeatan ematen duten, klasak ematen dituzten irakasleak bereziki miresten ditut, ze niri nerabek beldurra ematen didate. Nerabeen aurrean intimidatu egiten naiz, eta honen nitzake gai izango eta baditut irakasle asko alboan, eta badakit greba hauek nundik eta noratan eta zertara datu zen, eta mendik hoxe bakarrik esan nahi nuen, nire miresmen osoa duzuela irakasleek Iruña, baita zuk ere. Mami esker. Baita zuk ere hori ez da egin nola interpretatu. Zergatik. Batezun, denek, eta baita zuk ere ez, pixkatola como, zakite... Etzegon ezer, zan, pues... Zuri bereziki. Hori da, bai, bueno, pues azpimarratuz, noski, gainera... Tikis-mikis jarri gara. Bai, Torri da orain, bueltan, ale... Nik hau pixkate kakaztu nahi nuen, eta hola, baina, bueno, Nik ban nator ezkuntzaren reflexioarekin, gu, egiten genuenean tailerrak eta erabiltzen genuen metafora bat, zala dilistak eltzean edo, ez? Pegatzen direla, askotan, que se pegan las lentejas, ez? Ba, irakaslek izango baziren dilista horiek, ba, ondoan dagoen presioa, eltze, zakit, kanpoko sua, ba, izango ziren ratioak, presioa, gurasoen presioa askotan, bai, jasatu behar izan dute, porque zuek edukatu gure umei, gu guraso besterik ez garelako. Eta askotan eragile askok, ba, izugarrizko presioa ematen diete irakaslei, eta ez daude behar diren zela zainduta, ez? Beraz, bat nator horrekin ere. Bueno, ba, listo. Ni saiatu nahi zau pixkak kakazten, baino ikusten dute, ez Arkakuso. Ikaragarri maite zaituztela hemen, eta... Eta gaia serioa dela, bai, baino. Seriotasuna eman geniola gaiari. Bai, ez diot kendu nahi, baina Arkakusoarekin pixka sartzeagatik zen, besterik gabe. Ez que espaldi naiz berarekin sartu, ez dugu... Ez zarete egon? Ez gara egon. Karo, nola sartuko gara non baiten, ez baldin bagara egon. Gora, Arkakuso, zer da, pijama da? Soinean daukazuna? Soinikoa da. Eske ikusten nuen, kamiseta bat izango balitzu zela, bale, ados, bale, irratitik entzuten ari direnei azalduko diogu. Claro, Arkakusoren soinekoak kolore bat duela, horrela, bular partean, baina gero, besoetan beste kolore bat duela, eta orduan, pixka bat, naztera ari ginen. Oso ondo, bai? Oso dotore jantzita Arkakuso, oso dotore. Zer gehiago kontatu behar diguzu? Pues ez dakit enteratu zareten, baina eginda kanpaina bat, bere izena da, traola baten izena da, dela Goazen Lagunok. Ez dakit txonatuko dizuen, Goazen Lagunok, amets betean. Dragoiaren bola bila batean. Bueno, dragoiaren bolaren bila ez dakit, baina Fedibertsoaren bila, bai, orduan, Goazen Lagunok traola edo izen hori erabili da, kanpaina bat, esango nuke, Espainiar estatu mailan ere egin dela, Vámonos juntas traolarekin, eta Euskal Herrian ere, propioa eginda, aipatu dudan hasierako Goazen Lagunok horrekin. Helburua zer da? Ikusita hasteko isa, ez? Eta ere, meta, básicamente, ikusi zen nola Trumpen izen hartze edo horretan nola esaten da euskeraz? Kargu hartzea. Hori, kargu hartzea, nortzuk zeuden lehenengo lerroan. Bai, zeuden Elon Musk, Jeff Bezos, Mark Zuckerberg, hauek, teknologiaren magnate handiak. Hori da, eta gure normalean, gure egunerokoan erabiltzen ditugun aplikazio askoren jabeak edo buruak, nolabait esatearren, eta nolabait esatearren ere, guk sare sozial edo plataforma horietan jartzen dugun edukiaren jabeak. Hori da. Ez bakarrik jartzen duguna, baizik eta guk egiten dugun jarduera horren jabeak. Hau da, zerekin interakzionatzen dugun, zerekin ez, azkenean horrek sortzen ditu profil batzuk, gero horiek erabiltzen direla, profil horiek, azkar azalduta, saltzeko
publizitatea egin nahi dutenentako, edo, bueno, hor badago dokumental bat, deitzen dela El Gran Hackeo, Cambridge Analyticarekin gertatu zenean Facebook hor tarteko, azaltzen duela nahiko ongi nola funtzionatzen duen, eta nola gaur egun urrearekin batera gehien balio duena ez dela petroleoa edo gasa, baizik eta datu bankuak. Nik ala ere, arkakuso, eta bueno, inigo, mai eire, zalantzak sortzen dizkit kontu honek. Ulertzen dut, goazen lagunok traola, ulertzen dut, badagoela orain migrazio masibo bat, lehen Twitter zen sare horretatik, etikoagoak diren beste sare batzuetara, Mastodonera edo Blue Skyera, eta edabide askok erabaki dute, isa utzi, Twitter utzi, eta beste leku hauetara joatea. Baina, niri horrek zalantzak sortzen dizkit, ez daukat hain argi hori den Gere zalantza asko ditu. egin behar duguna. Eta ez dakit ez dut duguna, bietan egon beharko, hau da, ez dut esaten muzin egin behar diogula Mastodon bati, edo Blue Sky bati, baina jendeak jarraitzen du isa erabiltzen. Milioika eta milioika jarraitzaile eta erabiltzaile ditu isak. Diskursoak geroz eta fascistagoak dira, gezurrak geroz eta ohikoak dira, eta ez gaudegu kontatzeko gurea eta guretik, gure diskursoa desagertu egiten da, eta orduan soilik beste diskursoa dago, hau da gure kontrakoa den diskurso hori, eta orduan zu ez balin bazaude hor kontatzeko, ezagitez, naiz bat ez badago isan, berria bat ez badago isan, argia ez badago isan, EITB albisteak ez balin badago isan, ez dago gure realitatea isan, eta jendea badago isan, hau da, entzuleak badaude, ikusleak badaude, ez dagoena da informazioa. Dagoelako beste leku etikoago, zentzudunago eta seguru batean, eta ez hain toksiko batean, hori egia da, baina ez dakit benetan ies egitea den aukerarik onena, ez dakit ze pentsatzen duzuek, Bat nator funtsezkoarekin edo filosofia horrekin, baina nik esango nukela ez dakit, nik etxen baldin badauzkat 100 kanalak telebista ikusteko, ez dakit zergatik 2025 urtean ez ditut 100 aukera sare sozialetan sartzeko. Eta bakarrik daudela bat potentea edo kontrakoa. Bai. Orduan, ez dakit oso fokalizatuta dago, gure sare sozialetako ez dakit erabilera edo, eta, bueno, morroi bihurtzen gara, beraien morroien gara. Orduan, ez dakit bat demokratizatzen dan, sare sozialen sorkuntza edo sorrera, eta aukera pilo bat izango ditut, erabakitzeko nun bai, nun ez, ez da batez edo denatan. Eta ez hori bakarrik adibidez, jende asko da Blue Sky taulako sare eta juten, eta Blue Skyen, behin koatzen naiz irakurren nula hemen saio baten, Blue Skyen sorrera nondik antzet horren. Eta esan Trumpen bigarren esku hori da sartzeuna lekudan, eta nuzet hori dala Blue Skyen jabia. Orduan, baita idedula ies leku batetik eta beste bat jute ganean horrere bai badaola. Eta Mastodon. Bai. Israelei bitzat finantzatu du, eta, bueno, olako gauzatzuk ateasian. Nik horrelako gauzak irakurri ditut. Ez dago, ez ikusi ikerketa oso sakonik, baina edukiaren filtrazioan dagoeneko jarrera prosionista edo ez palestinar errespetuzkoak ere, ikusi dira, eta gero, ez dut ulertzen, Mastodon hortzegoen, espaldi genekin Mastodon aukera hon bazala, eta Twitterren krisiaren aurrean, ez Blue Skyra joan behar dugu. Ez edo Mastodonera. Baina sortu da Blue Sky justu, dikotomia horretan, ez? Blue Sky zegoela horretik, Barkatu? Blue Sky zegoela horretik. Blue Sky Mastodonen horretik zegoen? Ez dakit, baina nik dakidanaren arabera Blue Sky bere garaian sortu zen Twitterren bota zituztenean langile pilo bat, horko pare bat langilek sortu zuten Blue Sky. Eta de hecho, hasieran zen gonbidapen bidez.
Zen egon nintzen zerrendan, enteratu nintzenan ireki zutela hori, joan nintzen registratzera, eta izan behar zen gonbidapen bidez edo en plan itxaron zerrenda batean. Eta orduan apuntatzen zinen eta nahi zutenean ja ematen zizuten sarrera. Gero egia da ja isa jarri denean horrela ja ireki zutela. Nik hemen, bilaketa azkar batean Mastodon 2016an topatzen dut eta Blue Sky 2019an. Bai, 2019an nintzuen alde... Hori da. Ordurako Mastodon existitzen zen. Hala eta guztiz ere, Blue Skyek Twitterren krisi Elon Muskiano hau gertatu denean izan duen rebranding eta azkunde hori, niri horrek nolaiteko zalantzak sortzen dizkit. Eta Googleen Mastodon eta Blue Skyen arteko konparaketa bat bilatzen hasten garen momentuan artikulo asko gomendatzen duten Mastodon Blue Skyren gainetik. Guazen lagunon traulak Mastodonera bidaltzen zaitu, Blue Sky nik aipatu dut aukera bezala ez bereiek aipatzen dutelako. Sortu delako horrere beste mugimendu bat Blue Skyera joatekoa, bai. Baina, guazen lagunok traularen helburua edo kanpainaren helburua da, sare zentralizatu hoietatik, ez? Gure datuak eta gure interakzioak servidore zentral batetik kudeatzen diren plataforma horietatik, Fedibertsora edo sare deszentralizatuak erabiltzen dituzten plataformetara joateko kanpaina da, eta gaur egun horietan alternatibak badaude ez, aipatu dugu Mastodon izan daitekela isaren parekoa edo Blue Skyren parekoa, gero badugu ere Instagram asko erabiltzen dugula hor egongo litzateke Pixelfed, irakurleentako Goodreads, que por cierto Goodreads Amazonena da, nik enekien enteratu nintzen duela gutxi, eta badago paperjale.eus. Eta gero garrantzitsua da, eta badaude beste aplikazio gehiago, animatzen zaituzte kuskusiatzera, eta gero kuriosoena da, deszentralizatua egotean, badaude, ez dakit nola deitzen den teknikoki, baina nodoak bezala. Orduan, adibidez, euskaraz, besteak beste, bilatzen malduzu .eus, adibidez, mastodon.eus. Uste dut badagola besteren bat, baina horretan pilatzen direla. Eta horrek esan nahi du bakarrik nodo horretan edo instantzia horretan gaudenekin bakarrik harremandu gaitezkela, ez. De hecho, zuk Mastodonen ikusi dezakezu jarraitzen baldin baduzu pertsona bat Pixelfeden edo Peertuben dela YouTuberen parekoa. Ikusi dezakezu eta interaktuatu bertako edukiarekin agertuko zaizulako. Eta horretaz gain baduzu sarbidea beste instantzietara, noski. Ez gara pixkat komplexua, ikastea. Bai. Ulertzea. Bueno, baina ikasi ditugu beste gauza batzuk baita ere ez dadia aitzakia izan ez da ere. Ez. Bueno, gero beste hausnarketa bada, gaudela uste dut planteatzen ja kolektiboki sare sozialen detox aroan sartu beharote dugun, presentzia digital gehiegi ote daukagun, esposizio gehiegi, eta era berean, ez dakit, presentzia horren biziraute alternatiboak ari garela planteatzen. Eta honek, niri, are komplexago egiten dit, baino bai, interesgarriak dira eta ezagutu behar ditugu, eta ezin du izan autokonplazentziatik egiten dugun zerbait. Lehen, Maik esan du ez, zergatik 100 kanal dauzkagun telebistan eta sare sozial bakarra. Ez da bakarra, badaude gehiago, baina badago hegemonia hori ez. Eta hegemonia horrek nahi askotan hizkuntza hegemoniko eta zapaltzaileen diskursoaren antza sortzen dit. Ze badago hemen horrela denok ulertzen dugu elkar, ez da. Eta sare sozial hegemonikoekin ere badago puntu hori de. Baina hemen deno gaude. Bai. Eta, akaso denok ez dugu egon behar, baina era berean, jurisdikzionarekin alde banago, akaso, egon behar dugu, orduan, zalantzak sortzen dizkidala. Oso gaikora pilatxua egiten zait. Eta aldi berean ulertzen dudala oso deserosoa dela egotea, edo hor jarraitzea, bilakatzen ari da, eta egunetik egunera, leku oso ilun eta arrotz Twitter eta ez dakit, diskurso
matxistak ugariagoak dira, diskurso arrazistak ugariagoak dira, diskurso xenofobak ugariagoak dira, eta zu balin bazara, agian ekintzaile feminista bat, bakarrik zaude hor, eta agian ez duzu egon nahi, eta desorosa da hor egotea, diskurso horri behin eta berriz aurke egiten zuzentzen, edo jendearekin eztabaidatzen, esan ez hau ez da egia, edo hau ez da horrela, edo ulertzen dut baita ies egitea, baina bai kezkatzen nau ez egoteak hainbeste erabiltzaile dituen leku batean, eta hainbeste jendek informazio iturri gisa erabiltzen duen leku batean. Ze jendea informatzen da Twitterretik, egiten dituzte inkestak hauteskundeak daudenean, inkesta luze horiek batzuetan telefonoz deiten zaituzte eta galdetzen dizute eta bozkarako aurre ikuspenak, bozkatuko duzu, bai ala ez, noiztik daukazu erabakita, eta horietan ere galdetzen dute, nola informatu zara, ez dakit alderdi honek ze asmo dituen, hori nola dakizu. Twitterren irakurri dudalako, jende asko kontsumitzen du Twitter bere informazio iturri nagusi gisa egunkarien ordez. Beraz, hor ez bazaude iturri horien artean. Eta ere, ematula sentsazio hori eskuina beti hobeto antolatzela, ezta? Twitter aidala bihurtzen eskuinan tresna handienetako bat, ultraderecha horren tresna handienetako bat, eta ezkertiarraganok beste 1000 aukeratan aukeratu berdeula, eta beste 1000 aukera horien artean omergeala. Eta behaik bat dakaela eta sendua dala. Sentsazio horre emateu, ezta? Eta disgregazio horretan ahuldu egiten garela. Hori da, azkenean separatzen, aiala hor aukera horien artean danak elkarrekin egon ordez, badula ultraderecha honek, ultraeskuinak iteula hori oso ondo. Bat dakaela eta hori dala mainstreama eta hori dala gehien erabiltzana. Bai, baina gainera hauek pixkat prezepto txomskianoak dira, ez? Gauza hauek 80ko hamarkadan, 80ko hamarkadan ja aurreratzen ari ginen, eta entzuten ziren, eta abixatuta zeuden, ez? Edabideen kontrol ekonomikoa ere iritsi da, azken hamarkadetan dagoeneko, eta lehenengo hori izan zen. Eta baina edabidea kontrolpean zeudela alternatiba topatu genuen sare sozialetan. Sare sozialak izan ziren udaberri ezkertiarren espazioa. Eta hori ere nolabait irentsi du, ez? Makinaria eskuindar kapitalista horrek horretik lehen ere banion ez birrasmatuko gara, nonbaitetik, baina egia da, bide guztiak nolabait ari direla pixkanaka kolapsatzen, eta Twitter horietako bada, eta Twitter edo isako sortzaile eta jabeak dioenean Europako eskuin muturrak sustatu nahi dituela, hor abisu oso sendoa da, ez? Bueno, sortzailea jabea, bai. Adibidez, ni erabiltzaien ez, gaur egun oaindikan, isako sare sozialan, eta ez zait ez erratatzen horrelakoa. Nik uste baketlako nire timelinea hola ez zituta bezala, adibidez Elon Musken arrazia datatza zaita beti bere aurkako zerbait jartzen pertsona batena. Orduan, ez dakit, algoritmoak segurazki bai informazio hori demozuan parian ukiko eta askotan zet ikusiko, baina nire kaso noen nik behintzat nire Twitterren ez, hola igerri gehiagirez diskurso hori, bai talentopia diala, eta argazkiak etatzi diala, eta presente dala, baina nire kaso mintzat ebiz dana horren aurka da. Ojo. Hor badakatu hendikan espazio seguru bat nik bentsat konsideratzet, eta hendikan ez dut utzi handi baten horregatik ere bai. Gaur egun hendikan nik ikuseten informazioa bertan badalako nire interesekoa, eta nire diskursoak inpatu ala hendikan, orduan, ez dakit. Ojo hor, lehen aipatu duan El Gran Hackeo dokumentalean aipatzen zuten nola Cambridge Analyticak egin zituen kanpainen bidez, berez helmuga zen Trumpen aurreko legegintzaldiko horretarako dena prestatzea eta egin zituzten como laboratorio ezberdinak. Tartean Brexitarena edo Afrikako estatu batetako hauteskundeak. Eta zer egin zuten? Jarri beharrean ez bozkatu ezakin nor, edo bozkatu ezakin nor. Egin zuten kanpainetako bat, bereziki gaztei zuzendutakoa, X karakteristika zituztela, egiten zutela mugatu, Facebookek ematen zizkien datuen arabera, zen edukia sortu,
igotzen zuten eta partekatzen zuten edukia zen, animatzeko gazte horiek edo pertsona horiek ez bozkatzera joateko. Osea, bozkatzera ez joateko. Orduan, ojo ere, zenbatetaraino uste dugun dela benetan guk nahi dugun eduki hori eta noraino bideratu algaituzten eduki horretara. Eta era berean lehen barkatu eire, Goiorik aipatu duen galderarekiko pixkat egitea garren de abogado del diablo. Uste duzu ere, bakit ez dela informazio iturria, baina horrela espazio oso ultraeskuindar bat da forokotxesen ere egon behar dugu. Ja, ez nik ez zet forokotxesen egon nahi. Sekula ez zet. Ez zet egon nahi, hori egia da. Nik uste dut, pixka filosofatzen edo, metafora bat jartzen, ez? Nik esango nukela sale sozialetan edo interneten falta dela kalea, plaza, osea, gure bizitzan zerbait gertatzen bada gogorra, gobernuekin, enpresekin, edo ez dazu kalera juten zara, ez manifestazio bat, milioi pertsona bat kalean eta zerbait esatera. Baina existitzen da espazio hori sareetan, zein da gure espazioa? Benetan publikoak dira sare sozialak? Edo guari gara erabiltzen besteen produktu, ez dakit, hor barruan kokatzen garelako. Ez nuke esango existitzen dela, agora hori, ez? Agora publika hori sare sozialetan edo interneten. Bueno, are gehiago esango nuke, ez filosofatzen jarraitu nahi, baina agora hori ere galdu dugu internetetik kanpo. Eta niretzat hori oso kezkagarria da, oso azaletik esaten dudanean pintxopotiaren kontra nagoela, eta horatzean gauza gehiago daude. Eta kalea erabat galdu dugu, eta kalea galtze horretan gauza askoari gara galtzen, ez? Goan dut duela marrez, 20 bat urte ari ginela, ez? Hipoteka sistemaren mehatxuaren inguruan, eta gizarte hipotekatu bat izateak suposatzen zuenaren inguruan, hemen faktore asko daude, soziologoek ondo aztertzen dituztenak, baina gizarte hipotekatu honek kalea galdu du, etxe bat ordaintzen bizitza pasatzeko. Hori gertatzen ari da. Beraz, agora hori niretzat falta da, ja ez sare sozialetan bakarrik, bestela ere bai, ez? Baina uste dut esperantza ere pixka bat mantendu behar dugula, eta horrelako krisi egoerak, ezkerraren atzerakadak, edo eskuinaren aurrerakadak, eta birrasmatze horiek askotan gertatu direla azken mende honetan, eta azken mende hau ia osorik bizi izan duen Kontxita Beitia telefonoaren bestaldean dugu, ea Kontxitak esperantza apur bat eskaintzen digun hemen bizi dugun mundu korapilatxu honetan. Kontxita Beitia, egunon, eta ongitorri. Egunon, Eurobdietan ibilitzate, Bai. Oso. Nahi gabe, ikusi duzu nora iritsi gabe. Bai, komplikatu da dago asuntoa. Baina, jarraituko dugu. Bai, esaten nuen bezala, Kontxita, horrelako, ez dakit, mugarri ziruditen hainbat momentu bizi izan ditugu, azken, bizi izan dituzue, dagoeneko 80 gora zabiltzatenok, eta, beti egon da, ez, nondik argia topatu edo, ez? Bai, beti bili dira krisi momentuak, eta aldaketa batzuk aurkitu ditugu bidean. Eta orduan krisi horiek horrela bukatzen dira, aldaketa txon bat aurkitzen balin badaukegu. Baina ez da erresa aldaketak eta aurkitzea. Momentu hontan ez dut ikusten ez dakit nola esan, indarra edo, nik uste dut indar falta pixka bat daukegula denon artean, Gure izango dugun orain elkarrizketan ere zerbait esango dut horri buruz, zenbait gauzai buruz ere, eta hori da, nik hori ikusten dut indarra falta zaigula. Edo sekulako buru hauste handiak ditugun, orokorrean, eta nik uste dut ere hori ala dela, baina gure buru hausteak izan diran gauza asko atzean utzi ditugu, eta aurrean lehenengo lerroan jartzen ari da berriro, hori da. Ikusiko dugu.
Conchita Beitia, gaur gai mordoa dakarzu gurera, zuk esango duzu nondik abiatuko garen, nondik helduko diogun pixkat azken hilabete honen zure, bueno, ikuspegi edo laburpen partikular hori, nondik abiatuko gara? Nondik abiatuko gean, nahi baldin badezu, iruditzen baldin bazaizu atzeko zaurrera, edo hasiko gera. Ondo da. Atzeko zaurrera eta ikusiko dugu noraino iristen geran. Bueno, pues atzeko zaurrera zer esango dizu, nik uste dut egun hauetan adibidez Guardian enpresa horren aurrean, nik uste dut hor ere zerbait pensatzeko modukoa dala. Badirudi, behintzat ere langileek hori esan dute, eta ni langilei sinisten diet. Ez egitela ezer, eta egun batetik bestera, iztea zijoazela. Elabea ustu egin behar zutela, eta itzali, eta kabo. Eta nik uste dut hori, herri txiki batean, 65 uste de familiek edo bizidien hortik, eta zuak ez zerran hori. Langileekiko errespeto gutxi. Eta, edo bat ere ez, nik izango nuke. Eta atzo ikusi nituen irudi batzuk eta, esplikazio batzuk ere ematen zituen gizonezko batek, eta benagarria zan, ezakiten undignora jo eta zer egin, eta nik uste dut laguntza, goi mailako laguntzak eta oso gutxi edo eskas baino gehiago urrutitik edo aipatu dituztela, eta nik uste dut Euskal Jaurlaritza batek esan behar dura horrelako gauza baten aurrean, bere postura eta agertu behar dula. Bestela, zuk esango diazu zer demontre gertatzen dan. Hori, gero, hori izan da azkena, baina beste bat ere, aborreko hilean izan zen Nafarroan, baina orduan gainera enpresa handi batean. Eta orduan, azkenean langileak ateratzen dira, egiten dute bere protesta eta hor gelditzen da dena. Hala dirudi behintzat, eta ez dakit, nik uste dut oso lan asuntoak oso nahastuak daude. Badirudi batzuk oso ondo dijoazela, gukure ere ala pensatzen gendun. Euskal Herrian lan asuntoa oso ondo zijoala. Enpresak, barra, alde batetik eta bestetik eta oso ondo, soldatak, munduko handienak, eta oso, ez da egia. Euskal Oasia. Noski, Euskal Oasia bai, oixe. Euskal Oasia etorriko da udaran, etosten geranean eguzki hartzea, eta dana turistaz beteta, eta turistak aldezarrean pintxoa jaten, eta orduan, alde batetik eta jendea oso amorratuta ibiliko da, eta beste batzuk behar bada, pensatuko dute, ez ederki, beira, Donosti behintzatzea salbatuko da, ez? Eta Bilbao, eta Gasteiz, eta Iruña, ia San Ferminetan da salbatuta dago, eta ezakit, pero bizitza arrunt bat izateko eta nola baiteko lasaitasunakin, bizitza okeratu dugu, horrelako lana daukegu eta horrelako jarraipen egingo dugun ez dago, ikusten duzu etorkizun motzean ez dagoela ez ziurtasun hori. Eta orduan bizitza ez da bat ere errexea jartzen ari. Hori da nik daukedan impresioa behintzat. Gauza arruntetan, ez gauza handietan, baizik eta gauza arruntetan. Gauza handiagoetan, zer esanik ez, beste gai bat izango litzateke hori, baino, adibidez, esaten dutenean, armamenton fabrika jarri behar dira alde guztietan. Zuak izu ez zerran hori. Eta gero, nik hori entzun nun egunean, esaten nun, reakzio bat egongo da. Eta ni adin egoen, esaten nun, hainbeste lan egin zuten armada desagertu erazteko insumisoak, eta
eta bueno, nahiko ongi atera zan, ez beraiek nahi zuten guztia, noski, armada badakigu munduan, armada desagertzea eta gerrak desagertzea ikusten ari gara, ezinezkoa da. Eta bueno, pues insumiso haiek hori nahi zuten dena desagertzea, baino behintzat bere soldaduzka desagertzea lortu zuten. Eta ni momentu hartan oso implikatutan bilen insumision munduan, eta orain, hori entzununean, benetan ematen zidan gogoa, jende insumisarrekin, edo insumiso haien gurasoekin edo hitz egiteko. Eta saiatu nintzen, baina ez nun inora aurkitu. Nik uste dut ia guraso haienak ia ez darela. Eta gazte zidanak momentu hartan, orain 50 inguruan edo ibiliko dira, eta nahiko lan ere izango dituzte bere etxetan, eta ez da reakzio bat izan. Eta nik egun bertan esaten nun, pensatzen nun aterako ginala kalera, ez? Bakoitza bere herrian, bakoitza bere hiriburuan edo dana dala, ez? Baino, eizu pasada hori esan da, eta kitxo, ez da reakzioek izan. Nik behintzat ez dut somatu, ez dut somatu reakzio hori. Reakzio fuerte bat. Neri esatea, eusko jolaritzako, edo enpresarioen buru bat ateratzen bezala, esan ez hori da etorkizuna, armada da etorkizuna, baina zer ari gera, mundua egiten ari gera osatzen. Bueno, a ver, ez dakit. Zuek opinioa ere jakin nahi nuke. Eguna... Kontxita, zu bezala pentsatzen dugu, noski gure etorkizunak ezin duela izan industria armamentistikoa, zalantzari. Hori ikaragarria da, hori izugarria da. Izugarria, nik uste dut, ni penatuta gelditu nintzen esaten nun, baino, jendeak ez dio jende honi entzun, edo sare sozialetan ez da asko atera historia hau, segura asko esan bat ere aterako, ez da inori interesatzen, bueno, inori bakigu zeinei, goien daudenei, eta orduan, ez dakit, beste gauza batzuk reakzio bat sortzen duten nolabait, ez? Baina izaten danean ikuste ez dakit gauza personal bat danean, baina orokorrean egiten da industria armamentistikoa egin behar dugu, eta hori zabaldu, eta hor dago etorkizuna, hor dago etorkizuna entzutea, bueno, niri tripa jarri zizkidan, ia saltoka, Mira, ikusi dugunean Kontxita, hainbat tokitan, eta Espainiar estatuan asko gertatu da, bueno, hainbat udal gobernu edo autonomi erkidego gobernu ezkertiar, saiatu izan direla euren lurraldeetako industria armamentistiko horiek nolabait, bueno, desegiten edo transizio batzuk sortzen ekonomia sozialago, ekonomia nolabait jasangarriago edo ekonomia ez erailtzaileak garatzeko, eta oso prozesu zaila da, hori garbi dago, bueno, ez da guardianen kasua, ez da enpresa armamentistiko bat, baina lehen aipatzen genuen, ez? Herri bateko 75 familia enpresa horretan lanean eri direnean, itxiera batek ikaragarrizko, bueno, lurrikara dakar, ez? Hau eramaten badugu enpresa armamentistikoetan, hau ere gertatzen da. Nola bai, guk armak sortzen ditugu, eta hau gaizki egongo da, baina guk bizira on behar dugu, ez? Eta prozesu horiek oso zailak dira, eta ari dira, gertatzen pixkanaka, borroka askorekin, politikari, talde sozial, enpresari, eta horrelakoen artean oso poliki eta oso gutxi. Kadizen gogoratzen dute, bertako alkateak berak zenolako gatazkak zituen honekin. Eta guk geuk planteatzea etorkizuna, dagoeneko atzera bueltan ari den industria hoietatik tiraka egitea dela, hori plantea ezina da, eta zalantzari gabe, bueno, ez dago nondik hartu, eta uste dut gainera, ez dela arduratsua politikoki horrelako baieztapen bat egitea. Hala da, nik argi eta garbi daukete, hori balin bada etorkizuna, bueno,
zertarako etorri gea, ez? Hortarako, ni behintzat ez, eta zure ez, eta zuek ere ez. Gainera oso utopikoa dirudie, eta oso da gauzak xamurtzea eta oso azaleko bihurtzea, orain esango duen adibidea, baina Karo, niri pentsezin eruditzen zait, oksimorona eruditzen zait, etorkizuna industria armamentistikoan dago, guretzat hori iragana denean ez, nik ez dut nahi nire herriaren etorkizuna industria armamentistikoa izatea, nik nahi dut, dagoena, nik nahi dut, orbeak armak egiten zituen eta orain bizikletak egiten ditu. Eta hori da niretzat herri honen etorkizuna izan behar duena, eta gian da oso happy eta oso hippie eta baino lehen armak egiten zituen enpresa batek orain bizikletak egitea, nik mundu horretan bizi nahi dut. Ez bizikletak egiten zituen enpresa batek orain armak egitea. Armak egitea, gainera nik esango nuke, ez da bai da oso sakona inbardala gizartean, batez ere armen naturalizazioari buruz ere, ukitu nahi dute bai, zema jostailu daude umentzako, belikoak direla, edo Kalashnikov bat laurteko mutiko batentzako. Osea, hori gure eskuetan, gure etxetan sartu da, eta denok daukagu modu naturaltasun bat, ez? Gure umen armamento hori. Ez dakit, ez da bai da eta nik uste dut oso larria dala, etxetan eta hori gertatzen dana, zuk esaten aizea esaten duzun hori, ez? Opari urten buga baten, opari unbetxiki bati, haizu, pistola bat, adibidez, hori ikusi ditut, horrelako gauzak egitea, baino, eta esaten duzu, baino, bueno, eta hori da, ezakit, burbua argitzeko eta heldutasun batean bidean jartzeko modua, hori oso latza da. Nik uste dut oso eta gero ez izatea gizarteen aldetik inungo erantzunik, inungo edo behintzat oso eskasa, horren aurka, oso larria iruditzen zait, eta benetan insumizioa berriz etorri beharko dula gure gana. Eta lehen ibili ginanok ez dakitea izango dugun indarra, baina nik uste dut amorruakin seguro indarra ere etorriko zaigula. Mai esan? Adibide bat, txokolatezko zigarroak debekatuta daude. Debekatu zuten tabakoa txarra delako. Kalashnikov miniaturak ez daude debekatuta. Eta guztiak gertatzen da, kultura armamentistiko gehiegirik ez dugun lurraldeetan, hemen industria armamentistiko egonda, ilunean, hori iskutuan, eta bar, baina ari garenean etengabe estatu batuetara, eta estatu batuetako politikei begira, han armak zenolako presentzia duen kalean, etxean, kotxean, ez, eta gero horrokorrean ere begiratuta, haizu zertan aigea notiziak normalean, eguneroko notizia, zer dan, bueno, Gaza, zer esanik ez, baina Ukraina adibidez. Eta gero beste inguruko guztiak ikusten duzu, Ukrainiari ere laguntza eskatzen dula hango presidenteak, eta Europa guztiak bialtzen diola laguntza. Daude, hortarako sortu zen Europako komunitatea, hortarako, iruditzen zait, penagarri, berriz ere, nik uste dut, edo ematen dugu atzera buelta bat, edo zerotik hasi beharko genuke. Nik pensatzen dut, gozak ez daudela bat ere, batez ere armamentoakin bakik guzti gertatzen da. Hil eta besterik ez da defensa bat, ez da hiltzea, da atakatzea. Eta hori argi eta garbi dago. Eta gainera edatzen ari da. Eta edatu baino okerrago da, ia normaltzat hartzen ari gerala. Eta bai, bueno, pues gerra daude munduan, zeingo dugu, pues honea etortzen ez dan bitartean, bai, baino, eta nork esaten digu ez da etorriko honea, noski? Hogeita mazeian ere, pensatuko zuten aurrekoak gerra honea etorri zitekela? Ba, euskalo, ez era hortan pentsat. Baina nik hortan pentsatzen dut gauzak aztertu egin behar diala erabat. Eta Gazaren adibidez, egon hauetan ikusten ari gerana,
baina ez aizu burura etortzen Benuburrera, olako estiloko pelikuletako historiak edo bizitzen ari gerala, orain. Osea, ikusten dezu, nola juten dan jende guztia, bere herria arkitzen ote duten, bere etxetik pusketa bat gelditu ote dan edo nola dagoen asuntoa ikusteko, eta ganak aizu bidetik ibiltzen, hori pelikuletan, lehengo pelikuletan agertzen zan horrelako ez dakit irudiak, ez? Ni behintzat, esaten baina, zera kagoa zen. Eta lehen aitzakia bazegoen, Kontxita, mundua etzegoela hain globalizatua, eta agian zu balin bazaude arbizun, edo Frankfurten ez dakizula zer ari den gertatzen Vladivostoken edo Lesoton, baina orain irudiak ikusten ari gara, eta lehen beti guk jaso izan duguna da holokaustoan naziek egindako genozidioan eta sarraskian nola munduak ez zuen ezer esan, esaldu digutena izan da, munduak etzekielako, ez? Gertatzen ari zena, orain aitzaki horrek ez du balio, orain badakigu. Ez du balio, orain dena dakigu, jakingo dugu segurazko konbeni zaiena, nik uste gauza asko ere gertatzen ari direla eta ez dakigunak, batzutan alako batean entzuten duzu, baina hori ez da oraingo kontua, oindala lauia bete gertatu zan. Eta esate duzu, baina nola da posible, eta inork ez tekiena hau gertatzen izala. Bueno, pues horrelako gozak. Sentsazio hori oso presente daukagu guk ere, eta pentsa ez, kazetariak gara, gutxu gara bera egunerokoaren atzean gabiltza, eta badaude bapatean, informazioa da zute. Eta bapatean notiziak agertzen direnak Kontxita hola, hau, orain dela 2 hilabete pasada, eta nola. Horrelako deskontrol sentsazio hori ere guk bizi dugu. Azken 2 minutua dauzkagu, Kontxita, enuke nahiko agurtu, aipatu didazu zure buruan ere bazegoela, honen inguruan aritzea, eta azken egunetan bideo baten bitartez jakin dugu, Mena zuzendaria, Juanjo Mena, Alzheimerraren lehen fase horretan dagoela, eta berak nola baite jakinarazi diola gizarteari. Neri iruditu zait oso positiboa izan dela. Zenba jende ezote dagoen egoera hortan eta izkutatu egiten dute, ezta? Eta ez dute azaldu nahi, eta ez dute esan nahi Alzheimera dunik, eta horrelako ez dakit igesi bezala. Baina horrelako persona ezaguna 59 urtekin bakarri gainera, ez? Eta esatea, hau dauket, eta saiatuko nahi zalik eta borroka hundiena egiten, eta musika eta familia izango da nire medizinek onena, hori ez dakit, nik uste txapelak entzeko modukua dela, Eta, nik pensatzen dut, horrelako adierazpenak egitea persona ezagunen aldetik oso baikorra izaten dela herriarengan. Eta asko eskartzen diot berari, eta aia eredu bihurtzen dan, beste kaso batzuetan ere azaltzeko horrelako lasaitasunakin eta horrelako ez dakit, aurrera jarraitzeko gogo horrekin. Eta ez esateko, ia bukatzen da, eta ez aurrera jun behar da beti aurrera. Hori zalantzei gabe. Kontxita Beitia, Guardiko Amabiak ditugu, muixo handi bat, besarkada handi bat, eta laizer arte, zaindu asko. Gauza beraz behi, Adio. Bueno, laizer arte, agur. Cantar en la vida, cantar, por la vida cantar. Bagoa zentzuleok Maigorostiaga pozo datorren aster arte, Goiuri ez egizarandia estelenera arte, eta entzuleok zuek bihar arte lasai. Ni hemen egongo naiz, Goiurik abandonatzen gaitu, baina ni hemen egongo naiz. Informazioaren txandorain, Naiz Irratian, hementxe zuekin. Keep calm and bigarren kafea.